Ene pila bat, atzetik atikoa, batu, errekorri guztia nahi dutei.
San Miguel
Matxugari egin dutetan, nekatu dira ederki, nahi degun ura lortuko bada, posta egiten da beti, ateak itxi egin behar dira, baina aurrena ireki, aizeinen ondo gaurko munduan, hori egiten bageneki, hori egiten bageneki. San Miguel goiak berekin duia, amargarren gomendea, ekintza jarek zeinitan nola, egin zion mesedea, iraina ordain bihurtzen jakin, degu guztiok ordea, zaindu dezagun gure ondarea, zaindu dezagun jendea, zaindu dezagun jendea. Basoentzako elikadura, dauka goizeloko gintzak, ta gero berriz urte osoan, berotu eguzki printzak, iraupen ona izango dura, nik behintzat ala deritzat, materiala aparta dute, sakanaldeko aritzak, sakanaldeko aritzak. Aritzak bate bihurtu arte, lana eginda jotake, ze elkartasun, ze ilusio, eta zenbat borondate, Euskal Herria banaka gera, eta pagera jendarte, ea benetan bihurtzen geran, etorkizuneko ate, etorkizuneko ate. Animaliak isilik daude, ez dira kexatzen hasi, sari askotan gizakiak du, hoiengandik zer ikasi, aspalditxoko esaldianik, nahi nuke adierazi, mina hiriek izaten dute, eta gurdiak garrasi, eta gurdiak garrasi. Itzaiek ere dute nahiko izerdia, oso goibela dute gaurkoz aurpegia, eguzkitean dator gaurko eguerdia, preskatzeko ekarri gintonik erdia, zuek egin dezuek gaur lana gogotik, eta itxoiteko ore ez die inportik. Ordu erdi igaro
Hoi izaten nahi duela, herritan lotuta. Kendik maiot, Lo etorri en la gurdilla. Irigi, pero. Oa lotu gauri hemen. Ah, pazienza. Haku herri se hoi no. Muru ez baina botzen. Behin lotu behi, ongo hemen. Historia honetan? Ba, baina ala ere. Behartu hondi berri. Celebre esto, abita boka. Zulo, karriko hori esatu zuen da? Ba, hoi zein jolena baina. Izan mazia. Bizan da hori. Trapua falta. Hemen trapu, hemen. Hemen trapu. Hori zugu. Ja, ba. Con correas y muy duradito. Ahora, ¿Quieres asesinar a mí? Más ¿sí jóvenes o no? que nosotros, o que ya iremos, que nos iremos a huevos, o sea, desde guardia hasta arriba. Sí. Falta que salga pasiva, 4 y 4 cambiando. cada media hora, sí, ¿no? Sí. ¿Cuál eran tus días? ¿Eh? Ahora hay que contestarte. Pues yo digo estas cosas, di dónde hay Sí, cosas luego para ya ver. no vas a ni dormir. Bai. Baina horrek segida ondo dugun da. Bizan ez hori. Hoi pentsatu, atzo lezan. Es Juan, alda nahi beti fresko bili. Alda nahi. Alda fresko nebili. Horrekin, gero. Okera da, zele niña. Ez gaki nien alkalberia. Bai. Después de visto, hoi ikusten. Baina, Juan de... Bai, telebizuta baina. Nola ikia zeon ikusi da, bera. Aitu, bai. Aitu egin. Ahi da ez da baina. Ni zein nahi nuen. Zein garen. Zea, banak egin. Zer egun zen? Hola, basko. Ikisteko ala inergenia, Ba. ikisteko kapendio, behotzen honek baina, San Lorenzo, Santa Maria. Vale. ¿Qué número dio? Ez, honi ez. Beste aldetik, hori bai. Zertu!
阿妹你们知道那个是吧？是吧？有咱那个去，他有名。Soka i to. Soka. Prvo kad je to. ¿Ves? Sí, nada. Pone alto WhatsApp. Sí, calibre, más con su fuera, no se revela. Voy a volver a ver, está bien. Hoy me tengo que ahora que no hablamos. Se traba euro. Benju. Se lo prendo mandato. Xavier. Bai, apuntate. Pero bueno, pungonak deituko jo. Vale, vea, eso va a pasar, esa chica.